Ya está. Cancelará. Nahikoa da ya. Cancelará. Cancel. Kamara horrien bertzotan ikiaz. Cancelará ya. Jitsi, Meet, Hangouts, Skype, Zoom... Buruz daki guztanak, bideo deitzetan mastera bat eta dago. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok... Webkamari barriro zeloa jartzeko ordua da. Ez duzu uste? Baina nire, astero ibili garelako pijamien lanetik alkondara poli bat jantzi, ondorraztu eta gure YouTubeko kanalien salientzat bertsozaio bat eskaintzen. Ez da erraza izan alguen geneukon zerbezie pantaian ezagartziko zerrin pentsatie gordein biko dut. Ganera geure familiku be askotan naiz da bizen da hori plaizera zuen gure zaiuta etorri baino. Eta gaizek sortzeko prozesu ez da erraza izan. Ta ez dugu bertsoa.eusetik copy-pasteina. Keba. Eta ganera, inspirazioa ez datorain erraz. Bestela, behitu gura lain zeran ibilidan. Hemen gurutzetan, kubero doktorea, bihotze bakuntza baten. Abitu, ya bukatzen gauz, aorta izten gaude, eta nazte, bihotzari horta be, odola, emango diogu. Ah, etxiren, grabatu. Urungo liliadarako gai bat okurritu zait. Zu A, beren amantea zara, eta beri bihotza ostu dutxasu. Puta mar, eh? Oste oso metaforikoa da lain. Arazuek, arazo, azken bila ebetietan sortzi zaio emitidu duguz, hobetabi bertxolarigaz. Euren artian, gonbidatu ana eukidu azte bako txien. Guztire, irurogei ariketatik gora sortu diez, eta berrunda amar bertxo baino gehizau kanta. Puf, baia turrada, txabal! Inori itxaroten egon bari, geuretxetik sortu duguz plaza bat izan. Geure artean eta lagun artean kanteu eta gozatzeko. Ez dugu hain pauso gatzik emon, bermiotarra adoptetie erabaki duen denetik. Hauntzepe, amez atorzie, segun arrokeriz egaz, tonteriz egezaten. Baina azte eta dara amaitzitzen da. Beraz, lehia de ziklo bat itxi eta barri bat ediat izabaltzeko ordu eda. Etxetik urten gaitu esan ba, aixi hartzi esanoa data. Ondo esan da, Julen. Gupe gure etzitatik astrara ingo dugu salto. Uztaien amabostien ikusiko gara, iuntzeko sortzietatik aurrera, astra iuntzeak ekimenan barruen. Erasa politonetan ikusiko dugu alkar, urrengo guaztenien, Aitorre Etxebarria Zarraga, Usue Alberdi, Oian Abartra eta Txaunlekue gonbidatu deko guzela. Liliadan bidetik bizitzen politxaue da.